Bost. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Voy a ponerme a lavar las tazas, pa' ver si así el dolor se me pasa. Pero me quedo triste y sola, bailo tango con una pistola. Dicen que nunca muere la mala hierba, por eso te hago esta canción de mierda, con la más simple armonía. Voy a clavarte esta melodía. ¿Qué vas a saber? Gaur saretan aurreratu dizuegu Ilekoari buruz hitz egin behar genuela. Bueno, aurreratu dizuegu Ilekoari buruz hitz egin, segura aski Goiurik eta Goretik hitz egingo zutela nik baino gehiago. Baina, tira, momenturen batean parte hartu behar bali madut, ez dugu eta arazorik. Perfecto. Kontua da, pertsona ez menstruante edo Ilekorik gabeko pertsona bezala, ez dakit gehiagia portatzea izango duan, baina akaso galderak edo egingo dizkizuet, edo horrelako zerbait. Baina gizarte hontako parte zaren inean, badakizu... Ez dakit, zuk ere nola baiteko harremana eduki duzu Ilekoarekin. Izan, lehenengo aldiz ikasi zenuenean gauza ura zertzen. Nahi duzu azaltzea zer den Ilekoa? Mansplaining! Voy a dejarme crecer. Gero galdetuko dizuet, hori inoiz pasako azitze izuen eta. Baina tira Goreti, zentratu behar dugu Ilekoaren inguruko hausnarketa honetan edo. Bai, eta Ilekoaren azalpena denok jaso dugu. Baina ni jaso dudan informazioa behintzat, sexu dimorfismoaren ideologian oinarritzen da. Hau da, gorputzak oso modu polarizatuan azaldu dizkigute emakumeak eta gizonak. Agerikoa da gure izatea muga hauetatik haratago doala, eta errealitatez berdinak azaleratu nahian, sortu den liburu bat ekarri dut gaurkoan. Carolina de Prada, sarean Eskarolota izengoitiaz ezagun den Madrilgo ilustratzailearen proiektua ari naiz. Jadanik 3 liburu idatzi eta ilustratu ditu bere izenez, eta generoaren eta feminismoaren inguruko hainbat erakusketa eta lantegitan ere parte hartzen du. 2019an, Así son nuestras reglas liburua ilustratua argitaratu zuen, eta Txalaparta argitaletxari esker liburuaren euskerazko bertsio argitaratu dute. Holakoak dira gure Ilekoak. Liburua hau askotariko gorputz eta bizipenen bidez mintzo zaigu menstruazioari buruz. Irudiz, humorez eta ikuspegi feministaz esaterako. Liburuan adineko emakume baten kontakizuna ekarriko dut lehenik. Izan ere, bera kontatzen du Ilekoa jetxi zaionean, etzekiela zertzen. Guk zorionez, beste modu batera bizi genuen, nik behintzat, nik banekien, hori gertatu zitzaidanean banekien, baino egia da, garaiaren arabera jende askok ezakiela, eta badagoela hemen kontakizun bat, Pakita izeneko emakume tolosar batena, eta bera kontatuko digu, ea nola bizi izan zuen lehenengo aldi hura. Beste puntu bada hori. Bueno, nik ez nekien zertxore, eta beste hispanduzken, da inorgetzi amak etzien zertxore esan. Da niko izantekionen oin, junda toalia hartu da, garbiketa. Esan, dakatzen da, neharrez, igual ez behinekin nola esan, neharrez, eta zen, aizpan bat izan nion da, no, eso hay que poner un paño, esto, y eso todos los meses va a ser eso, nos decían. Una aizpan esan zizozu. Bai. Amak daite guraso apenas etxen itxegiten, Olako gozi itxegin ez. Eran, pentsatzen nahi, nik ez dakit zergetik, olako oso misterioso zen bizimodu gure.
Alde batean, ondo, eta bestaldeak ginen, bizimodu berak erakuste zion nundinoa zikoan gauzak. Forever too long, the treasure has been untold. Nik aitortu behar dizuet, bueno, emakume honen bizipena eta nerea nahiko desberdina izan zela, baina hala ere nik jakinda hilekoa zertzen eta jakinda gertatuko zela negarra egin nuela lehenengo aldi hartan, Your blood is amazing, your body divine. You can start again every time it's Nire galdera da, gaur egun nahiko informazioa dugu Iekoaz? Ez dakit gaur egun zehazki eskoletan ematen den, bueno, gaia nola ematen den, eta nola lantzen den, baina nik uste geroz eta gehiago dagoela, eta gainera, uste dut ikuspuntua aldatzen ari dela, eta ja, dagoeneko ez dela soilik hilekoa zer den ulertzea, baizik eta zure hilekoarekin bakean egotea. Ze hori, nik uste dut beste fase, bigarren fase esan behar nuen, baina ez 3., 4., 5. edo 6. da, ze gauza bada, bueno, onartzea gertatzen dela gure gorputzetan, eta bueno, ez, bereziki emakume garenok, nahiko gaztetatik pairatzen dugulago, eta bueno, pairatzen esaten dut zen niretzat. Nik ez dut oso harreman ona nire hilekoarekin. Informazioa egon badago, nik uste dut geroz eta gehiago, eta horri eskerrak. Zuk horreti ze uste duzu, jaurtzi duzu galdera, goiurik erantzun du, nik nahi dazu nire iritzia emango dizut, baina bai, ziurrenik, naiz eta badirudien asko dagoela, nahikoa ez, eta orain uste dut, badagoela jende asko, informazio gehiago, eta batez ere, hileko estigmarik gabe, bizitzeko aukera eskertuko lukeena ez? Bai, hala ere onartu behar dut, bueno, gai hau prestatzen ari nintzela, hainbat ekimenekin topatu naizela, sarean eta nagusiki nerabei zuzendutako informazioa eskainiz. Beraz, nik uste teknologiak horretan ere lagundu duela, ze agian paketaren historia bezala, ez lehen gare batean ez zuten hainbeste informazioa, baino informazioa behintzat gaur egun nik uste eskuragarri dagoela sarean. Your blood is amazing, your body divine. You can start again every time. It's amazing to move by your side. You got blood on your hands and nothing. Beste historia bat kontatzearren, liburuan topatu dudan beste bat, Almudenaren historia da, eta bera kontatzen du hilekoa etorri zitzaionean, ama etzegoela etxean, eta aitari esan behar izan ziola. Eta hor arazoak, asko zerrixagoa da amari kontatzea aitari baino. Ez, arpegi hori zergatik ino. Ez, galdetu nahi nizuen, ala da edo ez dakit. Niretzat nire kasuan, bai, nik behintzat amari esan nion, azkenean pentsatzen duzu, bueno, amak gehiago ulertuko du, ez, aitari etzaio hau gertatzen, beraz, amak jakingo du. Kasunetan behintzat, edo nik uste dut, bueno, nik ez dut aizpazarragorik, bueno, ez da txikiagorik ere, baino, aizparik, nik uste dut jende asok nire inguruko asko behintzat, aizparen gana jotzen zuten, ez, eta ez aita edo anaiaren gana. Horretarako izanak. Eta gero, hemen ere meloi bat iriki behar da, ez? Azken aldian asko izan dute izpide kontzeptu bat, lagun batek ekarri zuena eta segituen ulertu nuen, heldu funtzionalena. Badago jendea, ez dena heldu funtzional bat. Ez. Eta aita funtzionalen meloiari iriki barko genuke, ze uste dut baduela aita asko ez direnak aita funtzionalak. Eta tira, egoera horretan, bai, imagina ezaket batek baino gehiago arazoak izango lituzkela, bere alabak hilekoa jetxi zaiola esan, eta horri nola aurre egin jakiteko ez? Bai, nik uste dut, hemen aitaren baten zuten balin badago, presta zaitezte une hori iristen denerako, aipatu dugun bezala informazioa badago, beraz, irakurri, interesatu, eta horrela, laguntzeko aukera izango duzu. Zer nik uste dut gertatzen dela pixka bat gizonek esaten dutela, bueno, hau niri hau etzait gertatzen orduan, hau etzait interesatzen orduan, aio. Bai, pentsatzen dut, baina hori gauz askorekin egiten da. Bai, gauz askorekin, baina kasu honetan hileko azari garela. Hilek baren kasuan pentsatzen dut alo bestia gertatuko dela, baina ez, aurrekiko ardurekin orokorrean gertatzen da orain dizu hori txarrez, eta edozin irakaslerekin hitz egin da ere, aurren ardura nork duen irakaslearen aurrean, eta hori guztia ere oraindik. Eta nola egin bartzia aurre lehenengo
ama edo aita paperean, nola uste duzu zuek egin marko litzaiokeela horre aitatxo, amatxo, aita ama odola daukat, eta edo hilekoa jetxi zait, pentsatzen gaur egun odola daukat hori edo zein neskak Euskal Herrian identifikatzen duela hileko bezala, ez? Ja, ez da pakitaren egoera ura. Zepen, nik aipatzen nuen, ez? Estigmari gabe, romantizatu gabe ere, ze horretarako puntu bat egon da, ez? Como, bintzat zinean, hilekoa jetxi zaio eta hile ospakizun bezala, eta ez da zetokitan kokatu behar dago. Bueno, nik uste dut hor txegon behar duzula, bida lasai, ez da beldurtzeko zerbait, hau gertatzen zaigu, munduko biztanlariaren 50%, eta bueno, hause egin behar duzu, izan daiteke, ez dakit, tanpoiak izan, kopa izan, edo, bueno, dauden produktu ez hitz egin, eta zaintzaz, eta nola kudeatu behar den hori. Hori, praktikoki, baina baita pixka bat emozionalki, bereziki eskolan gertatzen balin bat zaizu zer egin, edo eskolan ikusten baduzu, zure gelakide batek galtzan baduela hor baina zer egin. Eta ez, hori ere erakutsi behar diogun ikusten dut gaztetxoago direnei, ez dela parra egin behar, ez dela zerbait nazkagarria, begira ze pertsona zikina den, ez denoi gertatuko zaigu, uneren batean, azkenen hileko guztiak ez dira horrela ordularia bezala etortzen, eta batzutan gertadakizuke, eta galtzak zikitzen dira, edo gona, edo dena dalakoa. Eta hor nik uste dut erakutsi behar diogula, baina bai, alaba eta semei nola jokatu ikusten duzunean gelakide bati hori gertatu zaiola. Eta nik uste dut hori ez dela erakasten. Nik ere gauza berdina gaitu nahi duen. Izan ere, nire ustez oso barren daukau ikuspegi kultural kontserbadorea. Zeinak hilekoa gauza negatibo bezala transmititu digu eta estigma gehiago ikusten da gaur egun oraindik ere. Eta hortik handator ezkutatzearen kultura guztia. Eta nik uste hor fokoa jarri beharko genukela bintzat estigma horrekin errotik apurtu beharko litzatekela. Zein gozuk zinean aipatu duzu horrela festa, hileko jetxi zaio, eta hori ez da egin behar, baino hilekoa da, eta ez da iragarketan agertzen den bezala, ez dakit, jario... Urdin, hilekoa da gorria, edo marroiska, edo eguna arabera. Noski, eta ez da... ez dakit, iragarkiek grazia asko egiten didate, gai honetan. Eta ez duzu, sentitzen dut, baina ez duzu gogorik edukiko 50 txiribuelta bat abestaren atzetik egiteko, ze hori ere iragarketan agertzen da. Oso gaizki zaude, baina erabiltzen balin baduzu nere produktua, jarri eta 50 txiribuelta ingo dituzu. Ziurrenik, minduta gozara eta ez. Bai, eta usaina dauka, ez beste kontzeptu publizitario mitiko hau, ez zeren usaina dute lainoek, eta xixko hemen, a ber, aurrek ere usaina izango du, eta flujoek usaina dozkate, eta flujo bada, eta listo. Bai, gauzen infantilizazio hori, aztu egin barko genuke. Mi presente quiero abrazar y comenzar otro capítulo. Siento que hoy empieza todo, lo llamaría mi día 1. Eta bueno, denboraz justu gabiltzan arren, maigeneratu beharko beste gai bat produktu hauen prezioa da. Europar Batasuneko 5 emakumeetatik batek zailtasunak ditu higiene produktuak erosteko. Esaterako Eskozian, abuztu honetan sartu da indarrean, emakumeen higienerako produktuen erabateko doakotasuna aurre ikusten duen munduko lehen legea. Ze ona. Hala ere, ez dira horrelako munduko lehen lege saiakera gehiago egon lehenago eta denak geratzen dira hor. Bai baino? Bai baino. Zango nuke Australiano, Zelanda berrian izan zen, ez da? Baino, bintzat saiatuz egiten da bidea, ez? Eskanaka. Bai, eta azkenen iritzi publikoan ez da baidan balima dago, joango da gertatzen. Ni kanpoan ikasi nuenean eta atzerrian eta unibertsitatean topatu nuenean komunetan eguneroan egoten zirela hilekoarentzako produktuak doainik ikasle guztientzat, pentsatu nuen, bueno, paradisuak ez dakit honen antza izan behar du.
2 minutu bosterrietarako eta tira, olakoak dira gure hilekoak, eskarolotak eta txalapartak elkarlanen argitaratutako liburu hontatik, ze ondorio nabarmenduko zenituzke goreti? Nik nagusiki argi utzi nahiko nuke hilekoari lotutako sinesmen eta aurreiritziak harreman zuzena dutela gure gizarteko botere harremanekin. Eta hauek sistemak egituratzen dituela. Horregatik, hezkuntzan eta formakuntzan ipini behar dugu azpimarra. Eta gaurkoan ardatz izan dugunaren gisako liburuak aurrera pauso dira. Hilekoaz mintzatzen hasteko, beste bizipen eta ikuspegi batzuk ezagutarazteko, eta burua zabaltzen hasteko, ez da? Eskerrik asko, goreti Oreja Mitxelen. Very happy I did, yes I spent the day in bed. As the workers stay enslaved, I spent the day in bed. I'm not my type, but I love my bed. And I recommend that you stop watching the news, because the news contrives to frighten you, to make you feel small and alone, to make you feel that your mind isn't your own. I spent the day in bed. It's a consolation when all my dreams are perfectly legal in sheets for which I paid. I am now late and I recommend to all of my friends that they stop watching the news. Arratsaleko bosterdiak gai berrien bilagoaz, gai berriak gaurko saioan beste, alor bati egingo diogulako ongi etorria, baina batez ere, aurtengo denboraldiko berrikuntza, kaso zirraragarrienetako bati egin behar diogulako ongi etorria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Lehen ere aitortu dizuegu, kontatu dizuegu, atal berri bat datorrela bigarren kafean. Astelenetan 15ean behin izango dugu, Goiuri, firfiran. Firfiran. Zu maitemindu zara edukiarekin, maitemindu zara izenburuarekin. Ni maitemindu naiz, guztiz. Entzun hau. Poesia entrelaga nahiko bazenu, oroitzaitez haizearen eragin liluragarriaz, udazkeneko ostogorrien firfira suabeaz. Ez didazu esango firfira hitza ederra ezenik. Oso da ederra firfiran, oso da ederra barkatu. Kaixo Maitiarekin elkarlanean bigarren kafean prestatu dugun podcast umela, eta oso ederra da podcast hori osatzen duten kontakizunak, sortu dituen jendea. Eta horietako bat telefonaren bestaldean dugu, ze astero publikatu aurretik, ezagutza eraman aurretik, euren autoreekin, idazleekin, sortzaileekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta telefonaren bestaldean duguna, zeharka badare etxiontako laguna, ze asko jarraitu dugu, baina kasito gutxi egin diogu orain arte, eta egin marko digu gehiago, berak denbora hartzen badu bintzat. Irati Goikoetxea, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon bai denoi eta bai egingo dugu tartea horrein guratuta zuekin jolasean da solasean aritzeko bai. Hori da, plazerra izango da, baina tira, plazeraren inguruan ere badabil, firfiran, Kaixo Maitiaren kontakizun erotikoen lehiaketa hortatik, jolasare baden hortatik guk pausotxo bat aratago eman dugu, hoiek jantzi, ahotsa jarri, doinua jarri, alako atmosfera sonoroso bat egin, eta laister, oso minutu gutxitan, estrenatuko dugu lehenengoa, baina, tira, inspirazio basaren inguruan kontatu guzuzuk ere, nondik datorren inspirazioa, eta ze girotan murgilduko garen. Inspirazioa dator, inspiraziotik bertatik, ez da, eta pixkate loartu aurreko momentu ilunkara horietan behiak itxi, eta gure barneratze bidai horietan, egiten ditugu jolasetatik, ez? Azkeneko ez lehenengo, bi deialdietan, Kaixo Maiteak egindako
deialdietan animatu nintzen neure burarekin jolasean aritzera, eta nik uste dut, sekretuetako bat, giltzetako bat hori dela, ez? Oheratu eta loan metxetan murgildu aurreko bazauden, etzauden egoera horretan begiak itxi eta inspirazioari egan gozamenerantz joaten uztea, ez? Hori da momentua. Inspirazioak koske egiten dizuna. Inspirazio ederra, ze aipatu behar dugu, hau esan bezala Kaixo Maitiarekin elkarlanean egindako proiektu bat da, eta, bueno, kontakizun erotikoen lehiaketa batetik dator, eta esan behar diogu gurentzulei inspirazio basak 2. saria jaso zuela lehiaketa honetan, beraz, Irati, zorionak. Eskerrik asko, eta plazer hartu datorrez, idaztetik bertatik, idazte prozesua gozatzetik, eta gero gaina egindakoarekin ikusten duzu izan direla, ez? 3 pertsona zure ipuina, zure lana irakurri dutenak, eta idatzetako lan horrekin gozatu dutenak, eta balioan jarri dutenak, plazera da bikoitza eta hirukoitza, ez? Ederra da, balioan jartzea zuk egindako lana kanpoko begirada batzuek. Edukia erotikoa dela jakinda, lotxa pixka bat ematen du publikoratzeak? Eta ez ezakit, idazten jartzen zarenean zurekin ari zara oso intimitatean, eta oso ederra da hori. Gero hori partekatzen hasten zarenean, irakurtzen zu behin eta berriro idatzi duzun hori, ez da? Eta orduan konturatzen zara, edo lotxagorritzen zara orduan intimitatean egin duzun horrekin. Baina polita beti da, ez? Egin duzun hori kanpora ateratzea, eta kanpokoek ere gozatzea egin duzun horrekin. Akaso lotxa gehiago ematen dit gaur hortaz hizketan aritzeak, ez? Idatzi duzun horren inguruan, hizketan aritzeak. Pentsatu dugu eta norbaitekin gertatuko zaigu honek lotxa gehiegi ematea. Lotxa emango ez dizuna Irati eta barkatuko diguzu galdera hain ez dakit indiskreto egiteatik, baina entzuten dugu hor txiki bat amatxoren reklamoan eta izu, pentsatzen dut, hori ere gozatzen ari zarela, minututxo batzuk hartu dituzula gurekin, baina beste eginkizun batzuk ere badituzula horretxean, ez da oraintxe? Lasai, oraintxe plazera berea da, titi betean, ahoa ireki eta titiak ahoa betetzen dueneko plazera berea ere bada, beraz, lasai, Aizu, plazerraren giroan ariko gara eta plazerrak asko dira, ziur zuera ari zarela. Gozatzen, oraintxe kontatu diguzun eta benetan, eskuzabal eta eskertzen dugun, definitu diguzun irudi horrekin, ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, benetan, goza dezala txiki horrek, eskerrik asko Irati eta esan da bezala, tartetxori hartuko du behar duenean, hartu zure denbora, kafetxo lasai batekin hemen 2. kafearen laborategian solasean eta jolasean aritzeko. Hartuko dugu eta, entzuten duten guzti, goza dezatela. Irakurtzea gozagarria uste dut, entzutea are gozagarriagoa izan daitekela uste dut, beraz, gozatu eta eskerrik asko ekimenagatik. Muxo handi bat, Irati, zaindu eta laizter arte. Aio, beste bat bueltan, agur. But I know that you feel like a piece of you's dead inside. You showed me a power that is strong enough to bring sun to the darkest days. It's none of my business, but it's just been on my mind. You can let it go. You can throw a party full of everyone. Irati Goikoetxeak osatutako testua eta hortik aurrera laborategian Goiuri Ezeiza Arandiak berezik egindako lana, Fari Xeikan gurean izan genuen, honi ahotsa jartzen eta hortik aurrera zu aipatu duan atmosfera sonoro hori guztia osatzen. Ez da erresa. Umela dena zipristindu gabelan egitea, ez? Ez egizu, zen nolako beroa pasaudan udara honetan. Baina ze bero pasadu Goiuri? Oso bero kitzikagarria. Hementxe, plazera izan da, gozada bat, aipatu bezala 8 finalista hauen testuak hartu eta dena zegoen hitz horietan, ez da? Gu saiatu gara, hitz horiek estali gabe, ez? Hitzalik egin gabe, irratiratzen eta pentsatzen, idatzita balin bazegoen pertsona bat bainu ontzian zegoela, zenolako soinu ditu une horrek. Eta horixe egiten
saiatu gara, baino dena idatzita zegoen, dena eginda zegoen. Dena eginda dago, hori bai, eginda dagoeneko, eta Harry Stylesen Matilda kantua bukatzen den bezalaxe, estreinaldi mundiala, firfiran, hemen, naiz irratien bigarren kafearen podcastu merantzuteko aukera izango duzue, eta lehenengo hori aipatu bezala, Irati Goikoetxeak idatzitako, inspirazio basa izango da. You can throw a party full of everyone you know. You can start a family who will always show you love. You don't have to be sorry if you're doing it on your own. You can let it go. You can throw a party full of everyone you know. You can start a family who will always show you love. You don't have to be sorry, no. Hey, keep calm, bigarren kafea. Depilatzeko aiztu hartutari da, Libe, zirti eta zirti. Asteak zeramatzan hankak depilatu gabe. 4 edo 5. Agian 8. 2 hilabete ia. Total, negua. Eta total, sendagiaren gara bizitarik ez, eta aventurarik ez, aurrekus ziteken ezerrez, ez ustekorik ere ez, eta gainera, zer uste du sistema zaharkitu honek, eta feministok zutik eta nire gorputza da. Eta pasa dira ja 2 hilabete eta luzatu zaizkio hilak beltz eta luze. Pixka bat zabal ere bai. Eta narras kaotiko baso. Marre egin du Libek. Ez baita orain artean konturatu. Zitekenik ere. Alakorik. Eta beste 2 hilabetean utziz gero. Hor dagoa bota dio bere buruari. Ea posible den luzeago, zabalago, narrasago, kaotikoago edo basoago. Baina paso, eta hurrengor arte. Hor dagoari. Zirti eta zirti. Gogoa zuen eta egindu. Hori ere bada feminismoa zutik, kendu ditu etxan erabiltzen dituen galtza zabalak. Kendu ditu kuleroak. Sartu da baineran, altxadu ezkerreko oina, bainerako paretaren goiko aldera eta zirti, zirti. Hori ere bada gozamena. Erorketa librea. Joaten ustea gurtu beharrik gabe, momentua zeurea izatea. Zeurea egitea. Denbora hartzea horretarako eta horretarako bakarrik. 2 hilabete ia. Maizago egin beharko luke. Zangoetan gora, belaunetan gora, izterretan gora, lastan eta pasa. Ingleraino. Gustatzen zaio inglean kiskur, inglean korapilo, inglean anabasa. Horreztu aiztori pasatzen. Hor, sekula ez. Gustatzen zaio alua kabi, alua labirinto, alua izkutaleku. Eta lastan, eta pasa. Eta lastan, eta pasa. Hankak zabal. Alu zabal. Aiztoi purdiz gora jarri eta bere biribilgune eta bere bihurgune. Vaginan barrura sartu du Libek. Ez abizatu eta ez ate jotze. Joderria begiak atera zaizkio. Segundo bat, 2, 3, 4. Pentsatu balu ez zuen egingo. Eta orain barruan du aiztoaren ipurdi urdinska. Zentimetro bat,
2, 3 barruan. Espaineko ondo utxita. Ez du gordin min gozo. Min eman dio, eta ez dio eman. Estimulazio hori gabe sartu du. Eragin gabe, bustialderik gabe, aurrikusi gabe, programatu gabe, esetasunaren lehor. Zast! Ez du pentsatu nahi zuela, ez dio denporarik eman. Eta hori ere bada nahi izatea. Orain bai, orain ari da pentsatzen, segundo bat, 2, 3, gehiegi ari da pentsatzen, berotzen, ezetzen. Eta hori ere bada gozamena, justu ere hori da gozamena, plazerra erabakitzea. Eta ez du, aizto atera, mugitu egin du, eta berriro ere mugitu du. Pagina zabaltzen eta zabaltzen ari da. Izterrak tenkatzen ari zaizkio. Saberalde arnaska ari zaio. Eta bi esku ditu. Libek badaki bi esku dituela. Aiztoarekin buelta eta buelta ari da eskuinarekin. Ezkerreskuko atzerakuslea aluko hileetara eraman du. Pixka bat beherago, pixka bat aurrerago, hor. Baso amaitzen den arrakala horretako sakanaren goiko ertzerdian, hor. Hortxe eserita, jango lituzke krispetak oraintxe, libek, kriska eta kraska. Anpatua, goritua, gorritua. Ialekuz kanpo sumatu du klitoria eta hortxe gozamena. Bustialdean zabal, inorako irekiez, eta bertan gozo. Atera egindu aiztoa. Beharra sentitu du. Berriz ere bueltaka gogorrago. Sakonago. Emanago sartzeko. Zupa. Eta zupari zaio alubarrenago zozki. Piruletari. Eta bueltaka alakorik. Egin zitekenik ere. Nola burratu zaio. Oraindik ez eta gehiago nahi du. Oraindik ez eta gehiago nahi du. Eta txirrina jodu. Kanpoko atekoak eta kaka joder. Eta pesta gogoratu ere eta berriro kaka. Eta ene gorka. Aiztoa bainerara bota, albornoza jantzi eta izter barneak dariola dituela. Alua bere horretan taupaka eta klitoria gehiagoren eske. Hanka bat depilatuta eta beste ailez beteta. Banoa! Eta atea ireki du libek. Gorka! Ui, libe, dutxan harrapatu zaitut? Bai, dutxan. Bueno, ez lasai, ez te importa. Itzordu aztu duzu. Ez. Tira, bai, pixka bat. Pixka bat aztu, joder, libe, zer da hori. Bueno, lasai, beste baten itzuliko naiz. Leibek orkaren besapera eraman ditu begiak. Begi keinua luzatu eta karpetan dira. Ekarri dituzu, Horretan gelditu ginen, ezta? Gaurko bukatuko nituela eta erakutsi egingo nizkizula. Ilustrazioak. Bai, hori da. Ez dakit hemendik zerbait aterako den, baina nik oso ondo pasa dut. Ikusteko irrikaz. Pasa naiteke orduan? Bai. Aurrera. Garagardorik? 2 garagardo eta platerkada bat kakauet eraman ditu libek sukaldetik egon gelara. Sofaren aurreko kristalezko mailaren gainean zabalik dago karpeta gorria. Mailaren ondoan belauniko jarri, albornozaren gerriko astutu eta oinen gainean eseri du ipurdia libek. Ipurdiarekin oinak ukitzean konturatu da. Kulerorik gabe dago. Lorrean eseri da Gorka. Karpetatik ilustrazioak atera ditu. Ilustrazio bat, 2, garagordari trago bat egin dio libek. 3, 4, 5, oinak bustitzen ari zaizkio. 6, ez da pixa. 7, 8, azkarri ari da Gorka ilustrazioak pasa eta pasa.
9, anpatua, 10, goritua, 11, gorritua. Hau zer da, Gorka? Pornoa? Libek erritmoa utzi gina izan du. Oinpeak igurtzik ari zaizkio guzti eta guzti. Joder, Gorka. Hau eskatu nizun? Pornoa? Erotikoa da, ezta? Ez zaizkizu gustatzen. Nik ez dut hori izan. Harrituta nago. Ez zenuen halakorik espero. Ba, ez dakit. Ez dakit zer espero nuen. Politak dira. Polita da hitza. Politak, ederrak, ez dakit bisualak, erakargarriak. Eta basatiak izan zitezela eskatu zenidan. Pago enbor mardularen alde banatan bi emakume biluzik arkatz finez trazatuak. Belaunak tolestuta hankaz zabal. Alua enborrari emanak. Titi aske, besoak arramazka. Korritasun horiek. Erretasun hori. Basatiak eskatu zizkion Libek bai. Ikusi duena atzeukan buruan ordea. Hau beste zerbaita. Baina ari zaizkio gustatzen. Ez dauk argi zertarako erabili daitezkeen, baina gustora ari da sentitzen. Gustora ari da berotzen. Enbor hori, alu horiek, aztarrika plazerari. Eta beste hori? Hori posible da? Inspirazioa. Baina posible da? Nik probatu dudan hori galdetu nahi didazu. Eta Libek begirada irentsi dio Gorkari. Benetan? Albornozaren puntak izterren artean sartu ditu Libek. Kontatu. Baina Gorkak ez du ezer esan. Nahiko esaten dute bere ilustrazioek. Bi pertsona horiek. Lepoa aukertu du Libek eskerrerantz. Hau zabaldu du. Zabaldu zaio. Bekainak goratu ditu eta mingainarekin korapilo egin dio aireari. Zertan ari dira? Gorka? Zertan ari dira? Zertan jarri dituzu? Bi pertsona eta 3 zakil ikusten ditu Libek. Eskuineran zokertu du lepoa. Badoakio burua. Badoakio. Bi zakil elkarri laztankari dira. Elkar gain jartzen. Tenperen efektua? Gorka? Margoaren efektuak dira? Oskak ari dira bi zakiak elkarri. Hanka korapilo eta 4 eskuak 3. zakilean gordeka eta bultzaka. Horina, da zulo hori. Eta ia ikusi egiten dira egurtziak eta joak. Eta ia ikusi egiten da zerbait lehertzen dela. Libek eskua jarri du paperaren gainean. Eta Gorkari begiratu dio gero. Zatitu egingo zaio alua. Gorkari begiratu dio. Hagan bezala doakio. Alua. Gorkari begiratu dio. Itxaso bat eta bere sabela. Gorkari begiratu dio. Zutitu egin da Gorka. Utzi egingo dizkizut. Zer? Ilustrazioak ikusi lasai. Balio badute, ondo eta bestela berriro egingo ditut. Zein ari zaio zaldika klitorian. Tarraka ipur diraino. Zutitu egin da Libe.
Zer egiten du hanka horrek depilatu gabe? Zaindu libe, Bazoaz, oinazkar? urrengoan gehiago. Bai, horrengoan gehiago. Ez joan, Gorka, ez joan. Sartu iezadazu barruraino. Sartu izkidazu iruzakilak bata bestearen atzetik. Oso bazatiak dira. Asmatu duzu, bai. Gau hartan eset esan nizun. 2 aldiz esan nizun ezetz barran hartan. Horrein zerbait behar dut barruan eta barruraino. Baina non demontre ikasi duzu horrela marrazten. Ez tarria ere zabalik daukat. Agur. Atea itxi eta ateko leio txiki zirkularretik Gorkaren bizkarraldeari begira gelditu da Libea. Albornozeko gerriko askatu eta iasko aukabil sartu du aluan. Komunera joan eta baineratik depilatzeko aiztoa jaso du. Ipurdiz gora jarri eta sofaraino utzi dio tentazioari. Zaz! Hankazabal barruan. Enbor bat balu eskura. Gaztainondoa edo. Tarrakataka aluan. Tarrakataka beste alu batzuekin. Marrazkian bezala. Begiak itxi ditu Libek. Iruzakil horiek. Aizto atera du. Atz bat. 2. 3. Laugarrenak uzkian barrura egin dio irriz eta potoloago seklitorian itzulin guruka dabilkio. Basati. Oso basati. Ezinezkoak. Inspirazioak. Ilustrazioak. Joder, Libe, zer gertatzen zaizu gaur. Ez tarria ireki duenean kristalesko maila bera ere irentsi ginduia. Intziri horiek ilustrazioetan sartu badira balioko dute. Bai, Gorka. Balioko dute. Ba, onarte inspirazio basa, esku batekin entzuteko podcasta.
Eta gure bagoaz, gaur larunda, 37. bigarren kafe ontatik, gure tiore jamitxelena. Bihar arte, zure kasuan? Bihar arte. Goiuri ez izarandia, bihar arte zure kasuan ere. Bihar arte, Eta zuei entzule plazar baduzue, bestelako plazarra noski, bihar arratsaldeko 4:05, hementxe, naiz erratien, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea.